Ongi etorri guztioi, hementxe gaurko titularrak. Hasteko Donostian emakume batek salatu du ertzaintzak emandako jipoi batek ziura bidali zuela. Donostiako emakume bat erasotu zuen ertzaintzak otsailaren batean, eraso horren ondorioz konorterik gabe geratu zen eta Donostiako ospitaleko zainketa intentsiboen unitatean ospitaleratu behar izan zuten. Emakumearen senideek Bilboko Kolonbiako kontsulatuan salatu dute erasoa. Irun eta Hendaia artean Euskal Herria bi estatutan zatitzen duen mugan, Pirinio Atlantikoetako prefetak atzerritarrei egotzi die Lapurdi kostaldean delikuentziak izandako gorakada. Kontrola azkartzearen gorazarrea egin du Jean-Marie Guirier Pirinio Atlantikoetako prefetak. Adierazi duenez, Ipar Euskal Herria barne duen Pirinio Atlantikoetako departamendua Frantziar lurralderako sartze puntu nagusia bihurtu da legez kanpoko egoeran dauden migratzaientzat. 2016ko San Ferminetako talde bortxaketaren inguruan bi berri ditugu. Espetxe zigorra eskatu dute San Ferminetako talde bortxaketaren biktima zelatatu zuten bi detektiberentzat eta Nafarroako gobernua manadako bi kideri zigorra jaistearen aurka agertu da. Urruntze agindua ezarri die Guardiako epaitegiak Donostian adin txikiko bati sexu erasoa egin izana egotzitako bi irakasleri. Notizias de Gipuzkoa hedabideak ezagutarazitakoaren arabera bi irakasleak atzo atxilotu zituzten Donostian eta Hondarribian. 4 urteko haur bati sexu erasoa egitea leporatzen diete. Epaileak aske utzi ditu EITB hedabideak jakinarazi duenez. Irun eremu tentsionatu bihurtzeko prozesua abian da. Eusko Jaurlaritzako etxebizitza eta hiri agenda sailak Irun bizitegi merkatuko eremu tentsionatu gisa deklaratzeko prozedura martxan jarri du bertako udalak egindako eskaerari erantzunez. Gaur otsailak 19 40 urte bete dira Oizmendiko hegazkin istriputik. 1985ko inauterietan Euskal Herrian inoiz izandako aire istripu larriena izan zen, 158 pertsona hil ziren. Lerroburuak aipatuta analisiekin hasiko gara, gero eta gehiago dira Euskal Herrian motivazio politikoko biktimei egiten zaizkien aitortza zein ekitaldiak, Nafarroan eginiko aitortzen jarraipena egin dugu. Adi. 41 biktima aitortu ditu jada Nafarroako gobernuak 2024an, funtzionario publikoen zein eskuin muturreko taldeen indarkeriazko ekintzei buruzko 19/2019 forulegearen babesean. Horretarako sortu zuen Nafarroak errekonozimendu eta erreparazio batzordea, Martil Zabalza zuzendariak gidatzen duela, Ana Oio lehendakariordearekin batera. Orain arte bi ekitaldi ofizial egin dira. Lehenengo ekitaldia maiatzaren 30ean egin zen eta 12 biktima aitortu zituzten. Horien artean dira Mikel Zabalza eta Mikel Arregi, biak ala biak Guardia Zibilak eraiak. Josu Irañeta, Fermin Ilundain, Carmen Garatea, Gloria Boske, Santiago Jaunarena, Juan Luis Albizu, Joanes Molina, Jose Ramon Belez eta Jesus Maria Fernández ere aitortu zituzten. Hilabete hauetan zehar beste biktimak aitortu dituzte. Ekainean Nafarroako pertsona torturatuen sareak jakitera eman zuenez, honako hauek aitortza jaso zuten. Iker Moreno, Iker Aristu, Oiana Taun, Garbiñe Urra eta Mikel Didiez. Bigarren ekitaldia otsailaren 13an egin zuten eta Euskal Herriko torturatuen aurkako egunarekin batera izan zen. Oraingoan ere aitortza jaso zutenen artean sakandarrak zeuden, Jose Aldasoro Jauregi eta Mikeldi Diaz Aldama. Tortura pairatu duen biktima horietako batek, Alberto Goñik, bere esperientzia pertsonaletik abiatuta, baina bizipen hori gaindituz, testuinguru biktimologiko horretan jasandako motivazio politikoko indarkerien uneak, egoerak eta kausak errepasatu zituen. En 1985 fui nuevamente detenido y nuevamente torturado. Esta vez, un muchacho de Orbaizeta estaba desaparecido. Había sido detenido junto a su novia, hermanos y un primo. Al salir esposado de mi casa, mi pobre madre, angustiada, le preguntó al último policía: ¿qué le va a pasar a mi hijo?
y el policía le respondió: tranquila señora, que su hijo no aparecerá flotando en el Virasol. A pesar de todo, siempre he pensado que he tenido muchísima suerte. Sobreviví y tuve un entorno que me ayudó a recuperarme física y psicológicamente. Ana Oio lehendakari ordearen eta erakundetako ordezkarien azkemezua argia izan zen. Inoiz ez gehiago. Izan ere ekitaldi honek indarkeria oro deslegimitatzen duen kontakizun bat eraikitzeko balio izan behar du, baita zuek sufritu zenutena ere. Gogorarazi zutenez, batzordeak beste 78 espedientetan lanean ari da eta eskaera egiteko epea 2027 urtera arte irekita dago. Donostian argi berdea eman dio Espainiako gobernuak Loiolako kuartelen salerosketari, horrela aurre ikusitako etxe bizitzak eraikitzeari ekingo diote. Loiolako kuartela Donostian dagoen kuartel militar bada. Loiola auzoan dago Urume ibaiaren alboan. Espainiako armadaren Gipuzkoako kuartel nagusia da. 100 urteko ibilbide luzea izan du, baina eremu horretan etxe bizitzak eraiki ahal izateko garapenari bide emango dion ebazpena prest da dagoeneko. Testuinguruan kokatzeko hitz egin dezagun eremu horren jatorriaz. Espainiako armadak Donostia inguruan kuartel berri bat nahi zuen. Beraz, 1920an Loiolan lursailak erosi eta kuartela eraikitzeri ekin zion, 170.000 metro kuadroko eremuan. 1926ko otsaiaren 22an inauguratu zen, orduko agintariak bertan zirela. Alfontso Amairugarrena, bere ama Maria Cristina Borboikoa eta Miguel Primo de Rivere generala izan ziren instalazioan inaugurazioan besteak beste. Azken urteetan Donostiako udalak kuartelen lurretan etxe bizitzak eraikitzeko proiektua defendatu du. Espainiako armada aldiz aurka agertu izan da guneak defentsa nazionalarentzat lehentasunezko interesa duela iritzita. 2020an ordea EAJak eta PSOEk itunba sinatu zuten. Etxe bizitzak eraikitzeko Loiolako eremurren truke EAJak 2021an Espainiako aurrekontuen proiektua parlamentuan babestuko zuela. Horrek Espainian arrabotsa sortu zuen, armada Donostiatik ateratzea lortuko zela baitzioen eskuin muturrak. Hain justu Voxek Donostiako udalean ordezkaritzarik ez duen alderdiak eremu horretan etxe bizitzak eraikitzeko proiektuaren aurkako helegita jarri zuen 2021an eta kuartelentzako babesa eskatu zuen. Eraikin horiek kultura ondasun gisa katalogatzeko bide irekitzen ahalegindu zen. Ahalegindu eta lortu egin batean. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak partzialki onartu baitzuen Voxek aurkeztutako errekurtsoa eta Loiolako kuartelak ondarearen udal katalogoan sartzea agindu zuen. Epai horren aurka Donostiako udalak eta Defentsa Ministerioak kasazio errekurtsoan aurkeztu zuten Auzitegi Gorenean. Hiriak gune hau behar du erabilera batetarako, ez kuartelak izateko. Eta patrimonioa babeste ondo dago, baina izan behar du erabilerarekin bateragarria. Ez erabilerak saiesten dituen moduan. Hori nahi da, oso argi eta garbi ikusten da, guzti hau aurrera eraman duenak hori nahi du. Nahi duena da ejertzitua egotea. Kuartelak izaten jarraitzea betirako, ez? Baina ondarearen babesak ezin du hori derrigortu. Bien bitartean Loiolako kuartelen inguruan 1.000 etxebizitza eraikitzeko akordioa lortu zuten. Udalak lursaiak erosiko ditu 73 milioiko prezioan eta ministerioak 4 urte izango ditu handik alde egiteko. Baina non eta salerosketa aurrera zigoala zirudienean kostaldeko zuzendaritza agertu zen. 2024ko ekainean ohartarazi zuen legeak ez duela baimentzen Urume ibaitik 100 metro baino gutxiagora etxebizitzak eraikitzea. Udalak alegazioak aurkeztu zituen ordurako urbanizatuta zegoen lurzoroa zelako. Fina salerosketako txail honetan jaso du behin betiko argi berdea. Gobernu zentralak Donostiako alegazioa onartu baitu. Urumea ibaiaren eta Ametza gainaren artean 1.000 etxebizitza eraikitzeko lanak desblokatzen dituena. Ibaiaren ibilgutik 20 metrora etxebizitzak eraiki ahal izatea onartu du. Hala iragarri du Aitor Estebanek Espainiako Kongresuko bozeramaile jeltzaleak. Ya se ha dado el último paso y es por parte del MITECO la aprobación para que se pueda desarrollar ese plan, fijando la protección en 20 metros.
Era honetara Loiolan auzune berri bat sortuko da. Udalak hamarkada luzez egina izan du hirigintza garapen bat eremu horretan. Eta militarrek noiz eta nora alde egingo duten, momentuz ez dago garbi. Baina 2022ko hitzarmenean zehaz zuzen salerosketaren eskriturak sinatzen zituzten unetik militarrek 4 urte izango zituztela kuartelak uzteko. Eta Defentsa Ministerioak iragarri zuen militarrak kuartelen pareko lursaiera joango zirela, Loiolako ipikara. Eremu hori ere ministerioarena delako. Berriki parlamentuko ordezkaritza batekin gertatu bezala, Saharan sartzea egotzi dio Marokok Nafarroako kazetari bati. Kazetariak berak jakinarazi du sare sozialen bitartez. Mendebaldeko Sahararen egoerak gatazka luze eta konplexua izaten jarraitzen du. 1975etik Marokok lurraldearen zatirik handiena okupatu zuen eta fronte poliziarioak Algeriaren babesarekin Sahara herriaren autodeterminazioaren alde borrokatu du. Nazioarteak ahaleginak egin arren eskualdea borrokan dago oraindik. Duela gutxi Marokoko agindariek galarazi egin zuen Euskal Herriko ordezkariak Mendebaldeko Saharara sartzea. 2025ko urtarrilaren 28an 3 legebiltzarkide atxilotu zituzten Ahaiungo aireportuan eta lurraldean sartzea debekatu zieten. Eusko Legebiltzarrak ekintza hori gaitzetsi zuen eta ordezkari publiko gisa zituen eskubideen zapalketa gisa kalifikatu zuen. Egoera horrek Mikel Arruabarrena, EAJ, Amankai Amets Bilalba, EH Bildu eta Jon Hernandez, Mistoa Suma, Gasteizko Legebiltzarreko berdintasun eta garapenerako lankidetza batzordeko kideei eragin zien. Bestalde, 2025ko otsailaren 18an, Asieraldea kazetari nafarra eta Rama Juglar youtuberra Casablancako aireportuan atxiki zituen Marokoko poliziak. En ese momento intentábamos viajar a Dakhla, en el Sáhara Occidental, y nos han recogido el pasaporte y nos han dicho que no podíamos viajar sin ningún tipo de explicación, no nos han dado ninguna razón. El domingo también habíamos intentado acceder a El Ayun, donde también nos denegaron el acceso. Mendebaldeko Saharako egoeraren berri emateko asmoz zihoazen biak. Hainbat orduz atxiki ondoren Espainiara itzultzen utzi zieten. Istilu horiek erakusten dute Marokok etengabe zapaltzen dituela Mendebaldeko Saharako egoera ikusarazi nahi dutenak. Nazioarteko erakundeek eta gobernuek kezka agertu dute eskualdeko giza eskubideen urraketagatik eta prentsa askatasunagatik. Gasteizen EHUko letren fakultateko irakasle batek egindako sexu jazarpena salatu dute hainbat lagunek unibertsitatera bertaratu da Hamaika Telebista. EHUko letren fakultateko irakasle batek egindako sexu jazarpena salatu dute zenbait ikaslek. Dirudienez, duela hainbat urte jarri zen filologia hispanikoko irakaslearen aurkako lehen salaketa formala, baina duela gutxi biktimek haien testigantzak eman dituzte Denuncias Euskal Herria Instagrameko kontuaren bitartez. Otsailaren 3an jaso zuen lehenengo testigantza kontuak eta ordutik beste 8 testigantza ezagutarazi dituzte. Guztietan biktimek sufritutako jazarpena salatu dute, batez ere psikologikoa. Duela pare bat aste eduki genuen berria, hispanikaseko irakasle batek eman ditula eraso batzuk duela 2 urtetik honea, eta horren harira erabaki genuen itea lanketa bat eta bilatza testigantzaketa eta ematea erantzun publiko bat. Errotik talde feministak gaineratu du irakasle erasotzailearen albisteak oi hartzun handia izan duela, eta ez dutela baztertzen kasu gehiago agertzea. Honek guztiak haien ustez agerian uzten du unibertsitateak ez direla espazio seguruak. Gube bai aldarrikatu dugu azkenean unibertsitatea ikasleontzako ez dela espazio seguru bat, honen ari bide diela bai erasotzaile hau zein kurtso hasieran emandako erasoak elurretako komunetan, eta ulertzen dugu hori, ez direla gaur egun unibertsitateak espazio seguruak eta protokolo eraginkor baten beharra dugula eta horren ardura EHUk daukala. Gertakariak salatu eta hauen inguruan hausnartzeko Gasteizko Unibertsitateko emakume taldeak hainbat asanblada ireki egin ditu eta astelehen eguerdian erasotzaile matxisten inpunitatearen kontra mobilizazioa egin zuten. Karretaratza ditu genuen, hainbat ikasle bato ziren, azkenean hori esan bezala erantzun kolektibo baten beharra zegoelako eta ulertzen dugulako erasoak ez direla kasu isolatuak eta bai horren aurrean ikasleon erantzuna beharrezkoa dela
eta ikasleriaren ondorioz lortu dela aldaketak. EHUko errektore taldeak behin-behinean irakasle erasotzailea unibertsitatetik baztertu du. Jada ez ditu klaseak ematen eta kasua argitu arte ez da fakultatera bueltatuko. Izan ere, Arabako kampuseko errektore ordeak ohar baten bitartez azaldu du irakaslearen aurka jarritako salaketa formalak direla eta unibertsitateak genero indarkeriaren aurkako protokoloa aktibatu duela. Dena den, unibertsitateak hartutako neurriak ez direla nahikoak uste dute Gasteizko kampuseko ikasle gehienek eta irakaslea behin betiko kanporatzea eskatzen dute. Azken finean hartutako neurriak izan dira guetetik asanbladak ditu direlako eta presio mekanismo bat izan direlako. Beharrezkoa iruditzen zait irakaslearen behin betiko kanporaketa. Irakaslea beste aldea hartutako neurri bat izango zala iruditzen zait, alde hortatik iruditzen zait, hoi beha babestea ez zaitela iruditzen neurri ona eta bidezkoa. Jarrera ausartago edo gogorrago bat hartuko beharko lukela errektoretza. Baina benetan lortu behar dena irakasle hori unibertsitatetik kanporatzea da eta ez soilik klaseak ematetik kanporatzea eta beraz antolatzen jarraitzea beharrezkoa da. Aurrerantzean hartu beharreko pausuak zeintzuk izango diren argi ez duten arren, talde feministako kideek jakinarazi dute borrokatzen jarraituko dutela unibertsitateak espazio seguruak izan arte. Bizkaiko Foru Aldundiak 51,4 milioi euroko laguntza plana iragarri du, enpresen lehiakortasuna sustatzeko helburua izango du laguntzak. EHUk Israeleko genozidioa babesten duten enpresekin kolaboratzen duela salatu dute hainbat elkarte. EHUko ingeniaritza eskolak enplegu eta enpresak aurkezteko jardunaldia antolatu du astearte honetan. Jardunaldi horretan, CAF, ITP Aero eta CNR enpresek hartu dute parte. Elkarteek salatu dute enpresa horiek palestinar genozidio eta gerrarekin irabazi ekonomikoak lortzen dituztela. CAFek ekialdeko Jerusalemeko asentamenduetara doan trena erekitzen parte hartu du, eta beraz okupazioaren konplize izatea egotzi diote elkarteek. Bestalde, ITP Aero eta CNRi gerraren sare industrialaren parte izatea leporatu diete. Egun berdinean, astearte honetan, elkarretaratze deialdia egin dute elkarte horiek Bilbon. CAF, ITP Aero eta CNR enpresetan ikaslek praktikak egitearen aurka daudela aldarrikatu dute. Elkartek Jose Ramon Bengoetxea errektoriari kargua hartu baino lehen esandako adierazpenak gogorasi dizkiote. Izan ere, Bengoetxeak unibertsitateek gerrari, eskuin muturrari eta goroto diskurtzoei aurre egin behar zietela adierazi zuen. Eta bukatzeko kulturarloan urtero Gasteiz hirian ekainaldera ospatzen den Azkena Rock Festivaleko taldeak iragarri dituzte. 23. edizio honetan Kaotiko, SSS eta Libe euskal artistak ikusi halko ditugu holtza gainean. Ikusi! Azkena Rock musika jaialdiaren 23. edizioa ekainaren 19tik 21 ospatuko da Gasteizen. Konfirmatutako taldeen artean John Fogerty, Manic Street Preachers, Turbo Negro eta Death Kennedys daude. Ez hori bakarrik, Fogertyk Euskal Herrian jotzeko data bakarra iragarri du, hain zuzen Azkena Rock jaialdian. Gainera, Mendizabalako eszenatokietan euskal taldeez gozatzeko aukera izango dugu. Bertan egongo dira Kaotiko taldea Guraindarra, SSS punk rock talde Bizkaitarra eta Libe Gasteiztarra. Era berean, Trashville agertokiko kontzertuak dagoeneko iragarri dituzte. Wow y los Arcs, The Neanderthals eta Los Straight Jackets joko dute besteak beste, publikoak eta agertokiak bat egiten duen txoko horretan. 2017an ireki zuten Trashville proposamen primitibo, ero, lehergarri eta amorratuekin betetzeko intentzioarekin. 2002 urtetik ospatzen da musika jaialdia Gasteizen, lehenengo edizioa Azkena Gasteiz aretoan izan bazen ere, gaur egun Mendizabalan eta Andra Maria Zuriaren plazan kokatzen dira eszenatokiak. Oholtza horiek Bob Dylan, Patti Smith, Sex Pistol eta Kiss bezalako klasikoek zapaldu dituzte. Aurrek urtean 50.000 pertsona baino gehiago batu ziren jaialdian eta aurten bezala euskal musika taldeak izan zituzten entzungai. Esaterako Lehendakariz Muertos, haien 20. urteurrena ospatzeko Azkena Rockeko oholtzak aukeratu zituztela. Besterik ez gure aldetik informazio gehiagorako badakizue gure sare sozialak eta webgunea dituzue eskura. Ongi izan. Lukana itxaropena. Lukana izpi bat igarotzen uzten duen irekidura da. Iman baten erakargarritasunarekin bizirik zaudela gogorarazten dizun argizuloa. Eguzkiak berotu duen lurraren negurzati hori oinutsik zapaltzen duzunean. Argia hor dago, Lukanak bideratu besterik ez du egiten. Irteera, irtenbidea.
It's